Ama, hemen naiz, berriro ere. Uste dut, mikroa entzuten dela, mik. Bai, entzuten da. Beno ba. Ea zer gehiago aurreatzen dudan, hemen. Ez kontrakoa eman behar nion. Zortekoa ez, britokatzaren txebertan. Sus eta bosgarrena. Bosgarren bizitza. Zorionekoa ni. Zenbat urdin tokatu zaizkia. Zer no? Bueno, nahiko errez. Igual ez naute inoiz jo. Bizitza gehiago. Aspaldian horrek ez nindula jotzen. Eta okerrena izango da, akatuko nagoela. Pixel erdiagatik. Bizitzarik ez. Zorionez. Hemen rekargatu naude. Hau, ondo dago ez da. Bai, hau, ondo dijoa. Horaxe. Beste bizitza bat. Naiz fijatu hor. Berriro herrikeria. Hori nondik sortatu zait.
Hola, bai. Hau, akatu nezaken lehenagotik. Nahiko trampa dau. Nahi gabe egin dut hori. Eskerrak, etxaiak ikutzeak ez du minik ematen normalean. Eske txorakeria horrekin dena galdu dut. Nere bonus guztia galdu ditut. Saldatut lehenegi, karregi. Begiak liskatu ditut. Eta pikutara. Zenazkagarria den mapa hau. Ez que memoriaz ikasi behar da. Berriro ere. Bizita guztiak hemen xautu ditut. Bost bizita. Ez naute ikutu ere egin, eta bost bizita hemen. Eta zergatik, ez duelako berak nahi duen unean salto egiten. Berriro ere. Katuki Navarra Gabon zelan Kriston jaganekeri kaxkarra. Egia esan. Ai, oso ondo nindoan, enotik ia ikutu ere egin pantaio zantzear, bueno, orain hitz egitagatik lehenengo ergeltxo honek ikutu nau, baina tira. Bikainen bilen, eta orain, zakurraren putza. Pantaia hortan, utza. Edukiu kriston sortea zen, goian ikusten baduzu, 3 toke dauzkat, eta ona iritsi nahi zenean, lehengo partidan, ja 5 nitun. 5 bizita izateko gai nintzen. All stylek iztigortu da bai. All esta hil naute. Txepelkeria egin dut hor. Ez dakit urdina noiz hartu da, ze lau bizitza dauzkat orain. Baina tira, zelan hasi da zure astea. Bai, Super Nintendoko bideojokoa da. Ez dirudi,
Neo Geoko zerbait dirudi. Oso ondo egina dago egia esan. Gogorrasi da. Astelen gogorrak. Nik nahiko normala edukiut astelena, eta ez dut astelenitis eduki hoi normalean. Denbora askoan izan du naiz. Asteburutan lan egiten eta bar. Eta nahi astelenak izan zitezkeen ostegunak niretzat. Eta oraindik nolabait mantentzen dute hori ez dudala lanik egiten asteburutan jada. Bueno, kasu batutan bai, baina oso gutxitan. Eta orain ez daukat astelenitisik. Ez dut esaten astelena zeinen gaizki lanera. Bueno, igual gogorra izan da beste gauza batzuengatik. Lehengo zu jaurtigailu horrek iakatu nahu berriz. Lehenengo bizitak enten diala monstro batek, edo etxai batek gehiago. Noi arten etxai bakarra zulo amaigabeak izan dira. Batean jai duzu, igual behintzat aste hau ez duzu oso sufrimenduzkoa. Jesusen ama bedeinkatua. Hori da bai. Gainera txiki ateratzen zaio. Son Gokuren lehenengo kamehameak beti indit grazia. Ez justo kotxe bat mugitzen du. Ez dakit estanda egiten du kotxeak ez? Kotxea fizikoki jo balu bezala mugitzen du nolako zerbait, ez? Bere lehenengo saiakeran. Hau zerrikeria. Nahi gabe irteten zaio bai. Perfecto egia da Son Goku. A ver, hau zer da. Enaiz pentsatzen ari, edo nekatu eginago, edo ez dakiz gertatu zait leno, Kristonen ondo jolastu dut, eta orain, zakurraren putza. Hor dago, kamehameha jauna. Pixka Raiden, ez? Metal Mortal Kombateko Raiden ematen du. Bizita. Eta Krillin gizajoak urrengo denbora aldira arte ez du lortzen kamehameha.
Son Goku pixkat bikainegia da. Gaur egun Krillin gizaki indartsuena dela diote, hala da. Baina saian asko dago bere aurretik, gizakietan indartsuena bai, hala da. Pena da, ez dakit Dragoi Bola super ikusi duzun, edo irakurri duzun, txapelketa bat egite dute pertsonai guztiekin, bueno, guztiekin ez bino pilo batekin, jamtxa adibidez ez dute egon bidatzen, baina tira. Eta Krillin da eliminatzen lehenengoa, ez zer egin gabe. Edo zer egin izan balu behintzat. Gokurekiko mundu guztia da loser. Orain bertan Vegeta jartzen dute orain pareko. Osa, orain nolabait Goku eta Vegeta ode pixkat maila berean une oro. Nik uste dut, orain gaur egun superren inguruan dagoen guztia ikusia daukat, edo ikusia edo irakurria. Egia esan inertziaz ikusten dut, ze iruditzen zait ez daukala interes handirik. Egia esan. Ez du ezer berririk da pixkat berdina behin da berriro errepikatzea. Eta gainera kalidade gutxikoa, edo gutxieneko kalitatea daukana nolabait esateko. Niretzat, niretzat Dragoi Bola normala edo Dragoi Bola Goku txikia denean horrek kalitate handia dauka eta gaur egun berriro irtengo balit, Dragoi Bola existituko ez balit eta Dragoi Bola irtengo balit, nik uste antzeko arrakasta edukiteko kera edukiko lukeela. Baina aldiz Dragoi Bola Z edo Goku ondia denean nik uste horrek elukela arrakasta ondirik edukiko. Gaur eguna. Ile urdina ez da gailurra. Osea, berez, Ile gorria da Super Saiyan jainkoa edo jainkotiarra, ez dakit euskaraz nola esango duten. Ile urdina da Super Saiyan jainkotiarra, Super Saiyan bihurtua. Eta gero Gokuk beste forma bat dauka, izena duna Ultra Instinct edo Ultra Instinto edo lako zerbait, eta bera ez da Super Saiyan, baina une hortan Super Saiyan boterea nola baituzten du eta bihurtzen da, ez dakit, nola esan. Erabiltzen du bere instintoa borrokatzen du automatiko bezala. Eta une hortan da saltatzea aztu dut. Une hortan da boteretsuena. Eta Vegetari eman diote beste antzeko zerbait, bino kasu hontan dela, besteen erasoak eta mina, pixka Hulk bezala, geroz eta gehiago mintzen duten, orduan eta boteretsuagoa bihurtzen da, limite bat arte, baina tira. Ultra ego, deitzen diote horri. Horrek hil nahu, zerria.
berriro hiltzen bana duten, igual erakutsiko dizut. Gauza, historia beti dira berdinak agertzen da, etxai bat dela super mega boteretsua, hautatzen dute pertsonai sekundarioren bat protagonismo pixka bat emateko, osea, pues batzutan Trunks, bestetan Boo, edo dena delakoa, eta gero bere aurka borrokatzen dute, eta dauzkalo. Eta azkenean pues, irabazten diote, edo gertatzen da, igual boteretsu egia da, eta zeo zera raroa gertatzen da, eta horrela gaientzen dute, edo, bueno, en fin. Osea, oso beti iguala da. Freezer originaletik dena beti berdina da. Ez du egia esan ezer berririk, oso generikoa iruditzen zait. Pakete. oso erraz, bai. Ba, ezarte dituzte forma, boterez, berdinak orain, baina eske Goku eta Vegeta dire boteretsu egiak, nola baita esateko, oza, exageratuki boteretsuak dira. Orduan, ez du zentzurik ezerk. Nahikoa tekin ate hogeita, bai, nahikoa eta gehiago, eta oraindik jarraitzeko omen daude, ez dakit historio gehi idatzi zituen edo amaiera bat eman nahi dioten edo zerbait. Oraindik uste dut zeo zer gehiago irtengo dela, oraindik ez dago konfirmatu guztiz, baina... Superatera aurretik, bazegon proiektu bat, ez dakit jarraitzen duen, zeinetan, zeinetan fan batzuk sortu zuten istorio bat, nun Game Boy Advance jokatu duen Dragon Ballen joko bat, serie zuria lantzen zuena. Serie zuria. Serie zuria. Zer da serie zuria? Bale. Beste gorria zen, ez? Osa, serie zuria mangan, eta gorria zen zeta. Bi dimentsiotan zen jokua, ez da? Gokurekin juten zinela ia une oro, bino gero uste dut Krillin ere desblokeatu zen ezakela. Eta Yamcha eta bar, eta jolasten zenula arte martzialetako borroka joko bat bezala zirena, ez? Jete urdina. Eta izan liteke. Ostra.
Haupa ekaitza... Ni ondo dazu. Nenari gara pixkat dragoi bolaz izketan. Dragoi bolako infernu eta barra agertzen ziren. Ez dakit. Osa, bazegon beste bat, historia nahiko asmatua zeukala, goitik ikusten zela, manejatzen ditutzela pertsona, ezberdinak eta bar, binjoetzen goku txikitan. Bai, ezke jarri zaitut labadorak etxean, baina euria egin du pilo bat hemen, orduan jarri dut labadora, eta zintzilikatu dut gela barruan. Gela baten barruan bizi naiz. Orduan, ez eta asuna, gehi jarri dut bero gailua haizearekin lehenago berotzeko, osea, lehenago zikatzeko, lehortzeko, eta esango dut, eta labadora gehiago jartzeko, orduan, pues amaitu dut horrela. Goitikoa baina ez dakitzu. Akatzen nautenean begiratzen dugu. Pakete. Bueno. Horrexe. Txuen, pentsa, eske hain ez pentsatzen pilo bat, A ver, Mikoshi. Mikoshi eta oso gaizki entzuten zait. Ez batzutan juten zaita hotxa bai. Igual ASMR bixat. ASMR bezala egiten beharko dut. Zerrikeria. Prostituto. Vale, batzutan ahotsa juten zait, Baina, bueno, ezin dut gauza hondirik egin horrekin. Mesedez, ziklo bat bakarrik. Jo. Bai, hori zen, azkena gelditzen zitzaio bakarrik. Legazio gogiten daitekeela, baina ez dakit hori zen, harina gertatzen dien gertakizunak kontatzen zituen bat bai hori legazi egin zutela. Violated Heavens.
ona enaiz iritsi. Itxoine, guazen ikustera momentu baten tiki. Legacy of Goku. Advance. Ze gaizki joan, YouTube. Bai, hau da esaten nun bigarrena. Nina hau Freezerren aurka da uste dut. Osa, goitik kontrolatzen duzula eta pixkat aktio RPG bat. Hemen raditen aurka borrokan, imagino. Eta nik esaten dudana nora zen hau versión mejorada Advanced Adventure. Did we get a cursed game? Happened. The girl's name was absolutely like it tells you that there's some RPG aspects to it. And hau oso guai dago, oso arcade. there's gotta Hau be some way to asko unlock gustatu these zitzaidan, numbers. eta badu momentu batzuk nun borrokatzen duzula, Look at that smug look on Goku's face up there in the corner. He knows borroka what he's joko doing. bat izango He's balitz just a little bezala. rapscallion, this kid. Yeah, he's wearing his he's not in his GT outfit, is he? No, this is. Oh yeah, this that's is right. That's original. right. He did wear the Hemen adibidez, konboekin eta dena. You know, Yeah, remember that time when Roshi was training for the Tournament of Power to be less rapey and then ended up terrifying a woman gonna say, into and- jumping off in the fear of his perversion? Yeah, she at some tak. point she made the judgment call of the fate of the universe. Oh, is shit. Oh, less pakete. terrifying. Oh no! No wonder this Baina, funtzionatzen du bastante Marvel vs. Capcomeko jokuak bezala. Hau borroka jokua bezala tratatzen du, eta egia esan oso guai dago. Oso guai dago. Hau asko gustatu zitzaidan. Eta gero badago beste bat uste dut Nintendo DS-koa RPG badela. Asko gustatu zitzaidala kontatzen duela Saiyanen saga, hau da. Goku versus Broly. Ze gaizki joan hau. Daude pilo bat. Attack of the Saiyans, nik uste dela hori. DS Attack of the Saiyans. Eta honek hartzen du Raditzetik azken borroka da Vegetaren aurka, Vegeta eta Naparen aurka, eta daukar relleno pilo bat, baina RPG bat da. Eta oso ondo dago. Aprobetxatzen du, Yeah, so I guess that just a little tipo berdinak dire. Aprobetxatzen du Dragoi Bolan dagon relleno guztia, eta asmatzen ditu gauza gehiago baita ere. after a fierce attack. Eta borrokak dire, horrela. 29 damage. Ez dakit, Was this attack? Final Fantasy bezala. nolabait. Oh, stronger than the fierce attack. Oh. Eta hau asko gustatu zitzaidan. Historia aldetik ez da asmakizun pilo bat dauzka, eta relleno pilo bat, bino jokua ez dago bat ere gaizki. What's the far left? Baina Is that- Nintendo oh, DS yeah, I erako can't dago. use it though. 'Cause we don't have it. Barkatu ez, zazpi ordu irakurri gabe. Dago guztia ikusita legatibo Gokuela esango nuke. Txasko hartu nuen historia guztia landuko zutela uste nuen, baina asko eskatzen zen baita ere. Bai, izan ere hiru daude, bata
Saiyan eta Freezerren saga, bigarrena Androiden saga, eta hirugarrena Buren saga. Nik uste dut azken biak jolastu ditu dela. Aventurez guai dago. Bai. Haupa norbait kaixo. Zein ikuste duzu lehenengo aldia, azken hau? Ba, ez dago bat ere gaizki. Historia aldetik, pixa mierda baino. Ez dago bat ere gaizki, nahiko desentekoa da jokoan, eri nahiko divertigarri eruditu zitzaidan. Jo, eske... ez etasuna eta... Itxoin, igual lizipaina batekin. A ver, non ditut nik nere drogak. Ez zait pasako. Ez lizipaina, ez lizipaino. Musika datu da, Ez dinut hemendik pasa. Ostra. Enintzen oroitzen. Bueno. Ostra. Zaitez. Kanpora. Bueno. Saiatu dira, ni akatzen baina ez dute lortu. Oso ondo, ba, mila esker, hemendik pasatzagatik, eta hitz egingo dugu, Dragoi Bolaz edo dena delakoaz, berriro ere. Astu zaidana erakustea da, itxoin, erakusten astu zaidana da, Ultra Instinct, ez da, Instinct, dela Goku gola, osea, ez dela Super Saiyan demagun, eta funtzionatzen du hori bere instintoarekin mugitzen eta eskibatzen du dena, eta hola, eta Ultra Ego Vegeta, hau ez dakit serian agertu den, Million Mangan agertu da, hau guztu besterik gabeko marrazkia direla, hau da mangakoa, eta hau da, geroz eta gehiago jotzen diotela, orduan eta boteretsuago bihurtzen dena. Sin más, kendu dizkiote betazalak, beldur gehiago emateko, eta holaxe, hori da erakutsi nahi nizuna. Eta besterik gabe, haupa zure bideoarekin, eta eskerrik asko hemendik pasatzetik. Gohan Branko, bai, egia da. Hori ere egia da. Indute pelikula bat atera zen, Gohan Piccolo nola da? Orange? Piccolo Orange edo lako zerbait. Hola haundiago. Eta Gohan txuria da.
ez dakit nola ditu dioten, daukala azkenean da berdina, baina bere gaztetako hilearekin, osea, hola, exagerau. Pelikula ez dago gaizki, nahiko pixkate pika ematen diote, pixka dragoi bola gehiago, eta niretzako hainbeste Son Goku eta Vegeta desagertzeak pixka xarma ematen dio, egia esan. Uepa. Nino bai, nik ere pentsatu nun, Gohan Branco zen gainera, Gohan Branco batutan idazten zuten. Blanco ez del beharrean. Bai... Bai, egia esan pixkat egin dut boteren ambiguotasun hori, ez? Ja ez dira, ez dakit, ez dago hainbeste ezberdintasun bata bestearen artean. Satan handi, hori da, gure satan txiki satan handitu da. Esaten nuen nik, batzela garaia. Monstruo. Uy, bala, ostra. En un espero hori. Berriro hasieratik. Zuk ikusi duzu, norbait, zuk jarraitu duzu super, jarraitu duzu edo manga edo animea jarraitu dituzu. Zen mangan badago momentu bat Roshik da Dordoka maisuak ez du jarraitu, baina ikusi du Virus, Broly eta Gohan Blancoren pelikulak. Brolyrena da honena niretzako. Bada momentu bat mangan Dordoka maisuak Jirenen aurka borrokatzen duela, mangan. Osea, mangan Ultra Instincten asunto guzti hau aurkezten dute Roshik ia lortu duelako da. Dordoka maisuak ia daukalako Ultra Instinct hori. Saltatzen du 0 -B. Eta Jirenen aurka erdi Ultra Instinctorekin borrokatzen du, oso kuriosoa.
Leno komentatzen nuen, ez daitela iruditzen ez da ere Dragoi Bola oso serie ona denik, orokorrean. Osa, bere garaian bai, uste du Dragoi Bola originala gaur egun arrakasta edukiko lukeela, existituko ez balit. Orain aterako balit. Baina Dragoi Bola zetak ez zain beste. Marxismoen eskaz geratzen dira, baina komikiekin broma gutxi. Dragoi Bola esan nahi duzu? Ez dakit zerri tirokatu behar diodan. Ba ez dakit zer esan. Niretzako kenduta borroka batzuk, kenduta adibidez badago txapelketa bat unibertso guztien artean, eta kenduta hori mangan beste guztia hobea iruditzen zait. Manga gehiago merezi du seriea baino, nire ustez, animea baino. Baina horrela ere ez dut uste hain ganorazkoa denik. Neukan guztia, hemen galdu dut. Joder. Hau nazkati. Bugatu da. Osa, historia aldetik oso antzekoak dira. Ez zait iruditzen iruditzea beti berdina. Freezerrekin dena ikusi dut. Eta pixkat inertziaz jarraitzen dut Dragoi Bola delako. Baina ez dago ezer berririk egia zen.
Ja lageoa. Bai, beste xonen batzuk okerragoak ere badira. Niri adibidez Bleach oso famatua da, eta iruditzen zait infumable. Ezin behar dut. Ostra. Moto. Barkatu. Ya ze guapo. Ez da kontra, bihurtu da... bueno da... Bullet hell batean bihurtu da. Bira efektazoa. Mira, ese estilo. Wow. Ze bizita daukan jokonek. Uf. ¡Ay, qué pena! Ya sé yo. Que ya sé. Yo ya sé. Kaixo, ya sei. Irin bihurtu da. Ui, ama. Ezin dut ikutu. Nolako iruditzen zaidan zailtasuna. Ghost and Goblins baino... igual Ghost and Goblins baino erresagoa. Eta igual kontra baino erresagoa ere bai, azkenan Ghost and Goblinsen kontrola oso txarra... Bueno, txarra ez da, baino... badakizu, salto ematen diozunean ja salduta zaude. Ezin duzu zer egin. Bueno, salto bikoitza duzu, bino saltoa beti da
distantzia berekoa, eta guzti hori ezin duzu aldatu, saltoa. Tipo honen mugikortasuna edo robot honen mugikortasuna ez dakit zer den, primerakoa da, kontrarena bezala primerakoa da, akatsak neria dira. Baina askoz ere toki gehiago duzu mugitzeko, zeren etxaiek ez daukate hitboxik, bueno, batzuk daukate hitboxa existitzagatik, mino etxai askoren hitboxa da eraso egite dutenean bakarrik. Orduan, traspasatu ditzazkezu etxai pilo bat, minik jaso gabe, eta horrek esan du mugitu zaitezkela beraien artetik, minik jaso gabe, eta atzetik eraso edo dena delako oso. Alderdi hortatik, erresagoa da. Improvisatzeko aukera gehiago dago. Badauka memoriaz, jokoan memoriaz nola den oroitzeko kutsu hori zen daude 7.000 mierda pantailan, eta behin akatzen bat zaituzte itzultzen zera pantailan hasierara. Baina mugikortasun aldetik hain da ona eta hitbox, kontrako hitbox gutxiago daude, edo hurtbox gutxiago daude, bueno, hurtbox izango litzaken eria, hitbox gutxiago daude, orduan kontran baino erresagoa da improvisatzen. Nik esango nuke kontra baino erresagoa egiten ari zaidala, oraingoz. Hogei urteko tipoa da, eske robot bat dirudi, hasieran. Hortaritza gona eskibatea. Manuelak bota zidan maldeo josaneri. Beraz, ezin dut Manuela begiratu. Oso porno dira pantailen azpitituluak. Zer dugu? Amaikak. Bueno, azken saiakera. Bien ze fondo guaiak, Ez hartu hori? Ai. Barkatu. Bide batez, zen moduzoaz nola da? Gargolekin. Gargoyle questekin.
Ez daki ez da nondik jo dudan ere. Bueno, honena pata da, Egun batez bakarrik jolastu nun kolirio... Kolirio begia eta palang zil nituen erdiko jolastu gabe. Bale. Eta horrekin nahiko. Tu. Txak. Pentsatzen igual nahiko gustatu zitzaizula historia jarraitzeko eta aurrera egiteko. Zu hori ez dut ikusi. Egia esan, ideia oso ona da. Jokoantzako ideia berritzailea da, eta ona iruditu zitzaidan. Ere ejekuzioa, pues, holaxe. Egia da, geroz eta aurrerago eginala eta dirua daukazunean eta jokoa geroz eta erraxagoa da. Gauza bat oso arraroa joko hortan. Hasieran zail dago, ino geroz eta erraxagoa da. Jende erortzen da, Agertu dira ezkerrean goian, txaipilo bat. Eskerrak hori. Ya sé you. Lehen ez da horrela hasi. Ez daukat oso argi nire hitboxa zein den. Salto bikoitza, hirukoitza, what is hit? Horrezinezkoa da. Ai, eman diot nahi gabe. Eta galdu dut nire scroll hori. Kagoen sos. Bizitazkoa duka honek, Asko.
No va pasatzen naiz hemendik. Pues que ez dago aukerarik. Zerria. Eta gastatu ditu dena, ja. Gorago jun. Pues ni ojo, sólido negones. Hala, atzeraka ere tirokatzen du. Bueno, ez dakit nola ez dian jo lehenengoak. Eta bigarrenak bai. Zakurraren putza. Zakurran de put. Bueno. Nola eskibatu ditut bi hoiek? Jokoaren garatzaileak ere ez dakit. Arriskutsua da, game over. Ba, tamalez, hemen utziko dut, ze bihar goiz jaikitzekoa naiz. Bueno, behintzat iritsi naiz, 3. pantaiako imagino hau izango dela azken bosa. Uste dut. Ez dakit zenbat diren, zenbat pantaia diren, bino, bueno, amaierara ez dago gaizki ordutxo bat jolastut. Eta ez da bat ere gaizki jun. Dakit badago nori raida egin, rekiri egingo diot, geldituko naiz ratotxo bat berekin. Itxoin, norbait. Ikusi duzu garou, bueno ez da garou, bino esango dut bueno, garou Mark of the Wolves berriaren bideoa nahi zoroitzen nola izena duen. Fatal Fury City of the Wolves, hori da. Ikusi duzu? Ba, berriz ikusiko dugu. Official trailer. SNK official.
Zen nik ez dut entzun. Ikusi dut, bino entzun gabe. Zera? Pena bat egitz, Melty Blood erosi nun eta ia ez nintzen jostatu. Eta badakit hau erosten badut ere baldin eta ez baitut joko guztiak amaitzen ordurako. Ze 2025 irteten da. Ikusten da, ez? Bai. Ez dut entzun, así que... Guapo. Opa, Terry. これが私の決めた道だから Tizok. 今君たちの声援に応えよう なるほど Eta da これは berria. 私の研究もはかどるぞ Pritxa. Aurkezpena oso ona da. Eta grafikoki aurkezpen asko gustatzen zait. Eta oso argi dago pantailan gertatzen dena. Are you okay? Abajo, Taru. Eta magia hau ez dute osorik egin, memeak eragozteko badakit nik hori. Pam. Estoy en Poseidon Wave. ごめん多分次の弱点ここだ一回くらいなら Begiak itxita. さあいざといくよ完全無敵でもない限り弱点はある借りるぜテリー 私のガロー伝説 Mantap. City of the World City of the World. Fatal Fury, City of the World. Horri zentzun bardo. ガロー伝説 City of the World Garou Densetsu, City of the World. Oso guai dago. Ai, ama. City of the World. Txiziatu behar izango zaitut 5 pertsonaiarekin. Imaginas agertzen dela berriz noa zen Guranto. Ba, segurazki bai. Bueno, ez dakit. Erosiko dugu jokoa, horbait. Erosiko dugu. Beste norbaitekin erosita, pues hola. Azkeneko aldi hontan ere fundamento asko ere ez gara egiten ari. Jolasten elkarrekin. Así que mi itzuli beharko dira, ez? Unetxo horiek, elkarrekin jolasteko une horiek itzuli beharko dira. Pixkat aurrerago bada ere, nik bideo bat daukat pendiente egiteko Katuki Navarra bezala. Eta jokutxo bat txikia egin nahi nuke, bideo jokutxo bat, ze desiente ez dudala, hilabete pare bat ez dudala godoten ezer egiten.
Así que jaganez gain ez dakit ni beste zertara jostatuko naizen hilabetetxo batean. Eta gero ikusteko dago. Bideoa eta jokua menu osoa. Zer esan nahi duzu? Bideo eta jokua menu osoa, bai, baina, hori da. Bideoa ez da niretzat, bideoa egin behar duzula, bai, bideoa ez da niretzat, eta jokua ez da ere jokoa nahi dut izatea oparitxo bat, urte bete oparitxo bat, osea, pantalla bat edo lako zerbait. Eta bueno, hortan igaroko dut nire hobi denbora, nik uste, eta jostatzeko gogoa ditu denean jaganera itzuliko naiz. Ea orain bezala partida bakoitzeko edo zuztenekoan jartzen naizen bakoitzeko behintzat urrengo pantalla pasatzen naizen, horrela jarraitzen badut, 5 egunetan listo, 3 daramatzik jada. Eta hori da nire hilabete hontako, hilabete hontako ez, hemendik 30 egunerako plana hori da. Bideo bat, eta bideo joko super simple bat, mino hori da. Dena den, joko agertu arte, garou den zet City of the Buruburu, agertu arte, urte oso bat badugu, 2025 arte, así que pentsatuko dugu, zer egin orduan. Eskerrik asko, ingo diot rekiri kuku bat, hor jarraitzen badu behintzat, oldarraldia, beti bezala. Rekitarrak. Raid rekitarrak. Hartu aldit? Bai. Listo, bai, eskerrik asko, zail daukat klase dituen klase guzti hauekin, bino hain naiz gauzak hartzen, eta ez gehiegi ahotsa bortxatzen. Mila esker, eta urrengor arte. Aio!